hemen Orklin gaude, formazio kooperatiboko saio batean, eta ari gara bazkide kolektibo osoarekin formazio saioa egiten. Bai, 20-25 bazkidetako taldeetan, eta helburua da, kolektibo guztiarekin egitea. Bai, Orkliko organoekin batera sortua izan den prozesua da, eta pixota abia puntu bezala hartzen, Orklik dauzkan erronka eta beharrak. Gaur egun Orkli ari da kooperatzen deitzen duen prozesu bat bideratzen. Prozesu berak suposatzen duena da nolabait bazkidei aukera ematea alde batetik Mondragongo esperientzia kooperatiba eta Orkli beraren esperientzia kooperatiba partekatu, jende asko dagoelako alde batetik berri edan, eta baita ere historikoki egun den arren nolabait pixkate olako bibentzi gutxi izan duna. Helburue eta zergatik egiten ari gen hau, nolabait baita ere, detektatu dugulako gure realitatea baita gero ez da gehiago aldatzen ari dela, enpresa kontestu gero ez da gehiago aldatzen ari dela, eta enpresa bezala baita ere, zenbait kudeaketa elementutan da, aurrera pauso batzuk eman beharra dauzkegu, eta horretan pertsonen iritzi jaso eta pertsonek baita ere ze kontribuzio egin dezaketen argi edukitzea baita ere garrantzitsua dalako. Hasi gea nola dola eztabaidatzen zein izan behar den Orkliko etorkizuna, bai? Eta gure artean badaude ikuspuntu desberdinak. Polita izango den, hori emaitzak ikustea, zer lortzen dugun guztien artean, eztabaidatzen nik uste irekitasuna handago, nahiko heldua gea ikuspuntu hortatik, kapaz gea danak hitz egiteko eta nik uste guztien artean zer lortuko dugu. Balioan jartzekoa da prozesu hauetan, gaur egun hainbeste gauza aldatzen ari diren garai hauetan, konpartitzea kolektibo osoarekin, zentzu diren kooperatibak eta bai negozioaren aldetik eta erakundaren aldetik dauzkan erronka nagusia zentzu dira, eta konpartitzeaz gain, bazkide guztiak ekarpenak egiteko aukera edukitzea eta horiek modu sistematikoan jaso eta horietatik etorkizuneko ekintza eta hobekuntza ildo berriak planteatzea.